Uda hontan, Ulia Interpretazio Zentroan, Arantzadi Zientzia Elkartearekin batera antolatu dugun 3 moskiteroak eta beraien lagunak erakusketa eukingo dugu Iturgai. Gazte hauek aukeratu ditugu oso esanguratsuak direlako gure udan, zeruetan eta batez ere beraien doinuak ere bai. Beraiek dira adierazten digutena uda iristen ari dela. Orduan erakutsi ditugu hemen ikusi daitezken 6 enara eta sorbeltz espezie desberdinak, erakusketa honek 3 helburu desberdin ditu. Alde batetik, gazte hauen bitxikeriak ezagutzera ematera, beste alde batetik, ze garrantzitsuak diren jakinaraztea, bai guretzako eta baita ekosistemarako orokorrean, horregatik erakusketaren izenak pista ematen digu 3 moskiteroak, ezta? Ezagutzera eman nahi dugu ere Arantzadik gazte hauekin daukan proiektua, Enarak proiektua hain zuzen ere, nun hiritar zientziaren bitartez kokatzen diren gure hirian dauden enara azpizuri eta sorbeltz kabiak. Arazo bat daukagu jendeak beraien kabiak apurtzen dituztelako, nahi duguna da adierazi oso garrantzitsua direla eta badaudela alternatibak kabiak ez deusesteko. Uda osoan zehar egongo da Ulia Interpretazio Zentroan ikusgai eta etxeko gaztetxoenek ere eukingo dute beraien enara propioa egin eta etxera eramaten.